Gertzen oraindik? Ez da, gertzen oraindik gai hori? Ez dakit zergatik, live gaude. Ez dago. Kaixo, hemen gaude. Bai. Kaixo, hemen gaude. Bigarren kafea. Hemen gaude. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on ongitorri guztioi bai, badakigu ziurrenik hau ez dela zuen bigarren kafea izango. Jakin dugu goiz esnatu zaretela, bertsolari txapelketan nagusiko sarrerak erosteko. Izan ere, atzo aurkeztu zuen bertsozale elkarteak, aurtengo txapelketarako antolatutako 14 saioko egutegia eta sailkapen sistema. Getxon abiatuko da lehia iraiaren 24ean, eta Iruñeko Nafarroarenan amaituko da abenduaren 18ean. Tartean Euskal Herriko hainbat txokoetan geldialdiak egingo ditu. Arrasaten, Gotaine Iribarnen, Gasteizen, Donostian, Lizarran, Elizondon, Donibane Garazin, Irunen, Durangon, Amurrion, Baionan eta Bilbon. Sekta horretan dago erdi atxikia, bertsoa euskaldunen azken relikia. Dena zortziko haundita dena trikia, ze jende jatorrata, ze jende frikia. Bost urte joan dira azkeneko bertsolari txapelketa nagusiko finaletik, beraz jendea bertso osez dago. Eta argi geratu da hori, gaur goizean 10etarako bertsosarrerak.eus webgunea erori egin baita. 42 bertsolarik hartuko dute parte edizionetan Iruñan, finalean Maialen Lujan biotxapelduna eta beste 5 finalista lehian izango dira. Nork jantziko ote du txapela? Uste dut dagoeneko jendea apustuak egiten hasi dela, Horretarako ordea sarrerak lortzea garrantzitsua da eta webgunea erori egin denez oraindik ez ditugu lortu iluntzean berriro jarriko dutela martxan esan digute bertsozale elkartekoek. Ba, gaurko egunez, The Rolling Stones taldeak kontzertua eskaini zuen Anoetako estadioan Donostian, eta uste dut etzela inbesteko eromenik egon sarrerak lortzeko, 2007ko ekainaren 23 zen, eta 35.000 pertsona inguru elkartu ziren taldearen musikaz gozatzeko. Donostiako Maria Cristina hotelean gaua pasa ondoren, taldeak ia 2 orduz dantzarazi zituzten ikusleak. Ordu laurdeneko atzerapenarekin, emanaldia Start Me Up abesti ezagunarekin eta argi eta su artifizialen alardearekin hasi zuten. Let's Spend the Night Togetheren ondoren, agurren garaiara itxi zen. Euskaraz, Jagerrek esan zuen, kaixo Donostia, zer moduz? Taldeko 4 rockeroak ez ziren bakarrik izan, eszenatokian alboan zituzten Darryl Jones basu jotzailea, Chuck Level teklatu jotzailea, Bobby Keys eta Tim Ray saxoak, Kent Smith trompeta jotzailea, Michael Davis tromboi jotzailea, Lisa Fisher eta Bernard Fowler abeslariak eta Blondie Chaplin korista eta gitarra jotzailea. The Rolling Stonesen aurretik, Centric talde bilbotarra jo zuen.
Gazteleraz abestutako soinu britainiarraren aldeko apustua egiten duen pop-rock talde alternatiboak. Eta horrez gain, Arno Karsten, Hego Afrikar jatorriko abeslariak itxarunaldia goxatu zuen. We're invisible alive, we're the whispers in the scream. We're not living in the west, and we're not coming from the east. Sharp is the knife, and alive is the night. Horrelako kontzertu bat, horrelako kontzertu erraldoi bat, ez da San Juango bat pasatzeko modu txarra, Ez, izan ere gaurko gauak badu magikotik. Sua, errituak, abestiak, dantzak, urteko gau motzena pasa genuen, baina gaurkoa laburrena izango balitz bezala biziko dugu. Milaska txutxiki piztuko dituzte Euskal Herriko herrietan, baina aurten, inoiz baino gehiago, kontu handi zibiltzea eskatu nahi dizuegu. Larrialdietarako zerbitzuek eta suhiltzaileek gomendio sorta bat zabaldu dute berriro ere arazorik ez edukitzeko. Sua piztu aurretik ingurua garbitu eta material erregairik ez dagoela ziurtatu. Eta kontuan hartu baldintza meteorologikoek bereziki eragina dutela, haizea esaterako ez. Egurra erabili eta ez, oihalak edo paperak haizeak erraz zeraman baititzake eta sua beste gune batzuetara eraman. Eta amaitutakoan, mesedez, txingar edo brasa oro itzali, ura ondarra edo lurra erabilita. Txispa batek sortzen du sugarra, baino honen berezko indarra, da ez galdu, inoiz irriparra, barra, barra, heldu gera itziarra. Zorionari dei egiteko eta urteko gaurik magikoen aprobetxatzeko, batzuk itxas ertzera hurbilduko dira, jauzi egiteko edo desirak botatzeko su baten berora. Beste ospakizun intimoago aukeratuko dute. Guk hainbat proposatuko dizkizuegu. Leku batzuetan itsasoko urarekin gaueko 12etan aurpegiek garbitzeak zorte ona dakarrela esaten dute. Eta kostatik hurbil bizi bazarete, ohikoa izaten da olatuetan salto egitea, itsasoari bizkarra ematen diogula. 7 salto urtean zehar metatutako energia negatiboa ezabatzeko, eta beste 2 emankortasuna handitu nahi balin baduzu, Perdóname antes de empezar, soy engreída y lo sabes bien. A ti que tienes siempre caldo en la nevera, tú que podrías acabar con tantas guerras, escúchame. Mamá, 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 paremos la ciudad, sacando un pecho fuera al puro estilo de la Croix. Mamá, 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 por tantas mamá, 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 mamá. Ea hau ze iruditzen zaizuen, burkuaren azpian 3 patatarekin lo egitea. Patatetako batek osorik egon behar du. Beste batek urratuta eta azkenak azalik gabe. Hurrengo egunean eskua burkuaren azpian sartu behar da eta bat atera. Patata osoa ateraz gero, etorkizuna oparotasunez beteta egongo da. Markatutako patatak une positibo eta zoritxarrekoen txandakatzea islatuko luke, eta azkenik azalik gabeko patatak zorte txarra simbolizatuko luke. Nik ez dakite, hau sartuko otena izen. Nahiago porru patata goxa kozinatu. Nire kolegi, Jaimito data, nire partido, porru patata. Jaularitzan behin botatu zin, queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Nire kolegi, Jaimito data, nire partido. Momenturen batean kantu osorik sartu behar dugu Juri, mesedez. Gaur? Bai. Perfecto. Venga, baina guazen aurrera. Bai, guazen izan ere guk kantua jarriko dugu, baina zuzenean entzun nahi balin baduzue, gaur sondikan arituko da Gozategi taldea, 30. urteko biraren baitan. Tolosan, Eskakeitan eta Puro Relajo taldeak ariko dira. Donostian, Saguesen, Iratzar Erromeri taldea, Donibane Loizunen Izaro, Bilbon, 6 urte eta Birkit, Peru Galbete Iruñan, Korrontzi Sestaon. Eta gaur ez, baina igandean Altzagaraten joko du Janire Arantzabek edo bere proiektuak, esan ezin proiektuak.
Egun potoloak datoz beraz, eta agendak beteta daude. Eta nik ere, jakina, arte eszenikoen gomendion zerrenda bingo dizuet. Eta Maria Romero Laspiurrek bere kolekzio berria aurkeztuko digu aspaldiko partez gurean izango da, eta urrengo denboraldira arte agur esango diogu. Eta Amaia Lizarralde Gorosabelekin ere arituko gara. Amaia lana estreinatu berri du, baina beste hainbat konturi buruz ere arituko gara berarekin. Eta niri ere aurtengoz gaur agur esango diazu. Ai, ez. Ez gaitezen tristetzen hasi denboraldia amaieraren gati. Egun batzuk ditugu aurretik orain. Aizue, ekainako 23 ditu gaur, 23 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok hilabetetan bigarren kafeko laborategira ez etortzeagatik urrengo egunetan trauma pixket izango duen emakumea Oiana Maritorena gende, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuekin Jaun Andreok urrengo hilabeteetan bigarren kafearen laborategira ez etortzeagatik pozik dagoen emakumea Goiuri Zeizarandi, arratsaldeon. Hemen egongo naiz eta. Bai. Hemen egongo zara? Baina mikrofona itzalita. Piano ikasten? Ikusiko dugu. Hor turun. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 300 eta 426 garrena du, arratsaldeak 4 eta 11 minutu, ekainak 23, gu ere hemen 3, Laister 4 izango gara, eta zuekin urrengo 2 ordutan, hemen izango baituzue. Bigarren kafean Naiz Irratiaren sintonian zarete. mucho más de lo que pido, todo lo que me das. Hemen Gorka Santesteban dagoeneko egurra ematen ari da. Kaixo, nik bertso finaleako uztaien hartuko dut. Uztaien... Zer, sarrerak uztaien hartuko dituzu? Geatuko aldia ba? Ja, Gorka. Igual uztaieko saiorik bada uztaian bertan? Iraian azten da. Iraian horregatik. Gora Hernaniko jaiak, San Juanak etorri Hernanira gonbiatu zaudete. Heldu gera naiz irratia. Nire gaurko maite dut, zer? Txosna izango dute agaian? Ez, uste dut idatzi duela abestiak, untzaren inundik inore abestiak esaten duenean, firrifarra erdu gara itziarra, eta berak esan du, erdu gara irratira. Bale. Jo, eskerrako juri dagoen hemen, Gorka Santestebanen mezu jeroglifikoak itzultzeko. Gorka, nire gaurko maite duta, dio Gorkak, da, asteburu luzea daukat, asteren jai dauket, San Juan jaiak ondo ospatzeko. Gaur jarri dezakezu esan ezin. Jarri barko dugu. Laister Janire erantzabe gurean izango data. Goiuri Zeizarandi, zein da zure maite duta? Ba, begira. Abesti honekin lotura istua du. Atzo egon nintzen Donostiako taberna batean. Eta bueno, ari ziren bi zerbitzari zeuden eta hizketan haserre zauderako, ez? Badirudi, beste langile bat hastekoa zela, baina azkenean ez, eta bueno, prekarietatearen asunto hauek, eta zerbitzarietako bat oso haserre zegoen, ez? Eta bestari esaten zion, eta orain, guk egin beharko dugu langileago, ze ez dator inor azkenean, bla, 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 bla. Eta oso asko haserretu zen, eta esan zuen, badakizu ze, jarriko dura horrela musika, en plan, a tope, en plan, txumba, haserrena holako. Eta beste hau jarri zuen. Eta iruditu zitzaidan, hain, ez dakit, oi, pollito, esan nuen, jo, bida, haserre zaude, eta zuretzat, haserrea irudikatzeko abestia a tope edo musika a tope jartzea, hau jartzea da, eske ze xala da. Todo te lo daré, sea lo que sea, lo que pidas. Y eso que tú me das,
Oiana Maritorenaken bezein da, zure maite duta? Ba oso xinplea izango naiz. Gaur nere azken osteuna da, ikasturtekoa. Datorren ikasturtean berriz hemen egotea. Eta, honea tortzea plazer bat izan dela. Eta maite ditu dela batzutan egia da, nik Donostian bizi naiz, aipatu dut behin baino gehiagotan. Eta Tolosara joan behar askotan esaten dut, Zurriolan dagoen naizen lokal hortan eharki ongo inake ba, baina ezin da, hemen da. Eta batzutan esaten duzu, venga, hartu gorain kotxia edo trena, eta, erosago litzatekean. Baina gero beti oso gustora eta oso ondo tratatua izaten naiz hemen, momentu on asko bizi izan ditugu. Eta gero maite ditut osteguneko gonbidatuak, beste hainbat ere, baina, niri tokatzen zai batez ere arte estenikoen inguruetakoak bilatzea, eta ze prestutasuna ikusten dudan beti jendearen aldetik, eta gero oso jatorri iruditzen zaite egoten direla, ez dugula hola aurkitu inorren, ez dakit, bai, oso eta zenbat ikasten den bakoitzarekin, eta orduan maite dut, naiz irratiak eta batez ere bigarren kafeak aukera hau berriz ere eskaini izana, eta zuekin bizitako momentu hau guztiak. Vale, Jaularitzan behin botatu zin queriendo konturatu. Arkakuxo esan du, kaixo, zemuz Arkakuxo, segiro, Iruñaldean dagoeneko lasaia zaudete, ezta? Orain lana egongo da egiteko, baina, tira. Konta iguzu zer modu zaudeten, ze martxa, San Juan bezpera honek adiez barainainen ze ospakizun mota proposatzen duen, uste dut, Iruñerrian zurik ez dela egingo San Juan hauetan? Iruñan, behintzat ez esan zen alkateak ez dela egingo, eta, guztiz zentzuna da neurri hori, ze suhiltzaileak eta larrialdi zerbitzuak beste goza garrantzitsuagoetara daude. Baina, beste herrietan ez nago ziur. Baina, kontatu Arkakuxo, ea zuk egiten duzun horrela herriturik gaurko gauez, sutara botatzen dituzun urteko apunteak, edo patatak sartzen dituzun burkoaren azpian. Barainengo jaiak direla, atzo hasi ziren eta igandera arte. Eta bihar Donibaneko jaiak hasiko dira ere. Donibane, Iruñako Donibane, inoraz adian astu. Ere maite dut ez da oso original izango, baina San Juan bezperako gau hau ikaragarri maite dut. Normalan beti lanean aritzea gokitzen zait gauetan, gaur ere bai, eta Tolosan suaren inguruan egiten den ospakizun horretan izaten dira Odei Ertzabez batzako kideak, izaten dira udaberri dantza taldekoak, horre, giro horietan dabiltzan bestelakoak, batzutan solistaren bat etortzen da San Juan zortzikoa bestera, hau ere abez batzen girokoa. Eta egia esan, jende horrekin guztiarekin beti oso harreman ona sentitu dut, bai musikarien arteko harremanetik, bai musikari teknikariko harreman egokitu zaigunean, eta Josuaren inguruan horrelako kantu ederrekin, abesbatza batekin, txistulariekin, dantzariekin, San Juan bezpera horri amaiera matea, oso gauza ederra iruditzen zaitu, eta egia esan, ez zait plano berik iruditzen, han plazan kableak bota eta kendu ibiltzen. Borru patata, jaularitzan behin botatu zin queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Eta Arkakuxo esan dizue, barainengo jaiak dira erritualik onenak. Hori da bere erritua. Esperantzarekin baina ez balantzarekin naina eta Mariano Blurrakoi. Janire arantza beha, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Aldeon. Ikusten duzen ben ari garela, maite dutak bota eta bota. Eta zuri ere egokituko zaizu, zein da zure maite duta? Altzagaratea da, ere maite duta. Hoxe gure maite dutak segituan azalduko du Janire Arantzabek, zer den altzagarate berarentzat, ze iaia, hori azaltzera etorri zegu, bigarren kafera. Guardia Zibila
Ado Arkakuso besarkada bidali dugu, beste besarkada bana bueltan, eta gau berezi eta politia pasa. Baita zuek ere Gora Barainengo jaiak, eta baita Donibaneko jaiak ere. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Badira hilabete batzuk, Janire Arantzabe esan ezin proiektu hau eta bere lehen lana ireratzen bigarren kafean izan genuela, hilabete desente, ja ez da egite hilabeteak urteare usatuko dute, eta urtea pasatxo ere izango da, baina berriz ere gonbidatu dugu bigarren kafera, gauza askorengatik badakigulako bigarren lan hori ere pixkanaka egozten ari delako, baina batez ere badakigulako lehen lan honi zentzu handia ematen dion kantunen izenburuak. Berak, izango duela, hitzordu berezi bat igande honetan Altzagarateari garen zuten, Altzagaratekoa da Janire Arantzabe, eta igande honetan Altzagaraten joko du, eta hori da nahikoa, bera oso urduri egoteko. Eraikitako etxera Asko kosta da Janire eraikitako etxe horretara buelta egitea, kantontan aipatzen duzun etxerako buelta hori egitea kaso nahi baino gehiago, baino iritsi da igandean da. Bai. Jo, kotxaren torren ez pentsatzen eta aurreko urteko gamonetan hasi ginen hau antolatzen. Hilabete asko izan die, uste dut berriz itxoin beharko banu itxoingo nukela, igande honetan iteko eta igande honetan ingoan bezala iteko, banda formatun, ilusio berez egiten dit, eta urduri denagatik, lekuagatik, eguraldiagatik ezakigulako ze pasako dan, gero mereziko du, seguro. Kontzertuetan aipatzen duzu Altzagaratek ze garrantzia duen zuretzat, eta horrexegatik Altzagarateko kontzertuan Altzagarate aurkeztea ere eta lana osorik aurkeztea berezi izango da, zuretzat badu gotorleku, ez dakite arnasgune, eta beste gauza asko biltzen dituen tokia ere bada zuretzat, ez Altzagarate? Bai, kostako zaita aurkeztea, iganden. Bai, ez dakit, askotan igual jendek galetzen dugu, baina zer da hor, hainbeste hain berezia Altzagarate eta ez dakit zer. Eta egia da beti esan detela dela, sinpletasunen daola berezitasun hori ez, nire etxe izan da jaio nintzenetik, nire bizilekue, baina egia da, nire gertuko inguruakin edo konparatuta, badala oso diferentea Altzagaraten bizi eta aztea, bai gertu naduketen ordizin bizi eta aztea baino. Da guztiz diferentea, ez neto ordizin zu etxetik anatera eta nahi ezun guzti eta gaio daukezu eskura, Altzagaraten hori ez da pasatzen. Baina nik beti esan izan ez, eta Altzagaraten nahi deten guztia ez, baina behar duten guztia hor badauketela, eta horreuki izan detela beti. Eta askotan leku bat aipatzen dugunen igual fizikoki edo aipatzen dugu, baina nire kasun egia da, nire familia eta bertako jendea lekutikan separatzea ezinezkoa zaitela. Eta kasu hortan Altzagarate bereziten don hori, nire familia izan dela beti. Aireratzen diskonek etapa ezberdinak pasa ditu, akaso espero zenezaken
etapa edo denbora tarte luzeagoan, pandemia tarteko, disko orkestu, ezin zuzenean jo, gero zuzenean jotzen hasi, ondoren taldea osatu, zenbate une bizi izan ditu dagoeneko aireratzen disko honek? Izan da kaos bat esan. Hemen izan itzen lehenengoz disko hori grabatu alizateko crowdfundinga aurkezten. Vertigo hori ez dakizula ondo aterako dan, ondo ateratzen da, gero grabatzea jun Bartzelonara, bueltatu, nasketak eta hori ere nahi baino behanduago bukatu genuen azkenen, kaleratu, nik kaleratzeko asmortan neuken nolabait aurkezpen kontzertu bat zukiteko asmoa, baino etzan posible izan. Eta horreneko frustrante izan zan baita ere, ni baneukelako gogo bat, talde formatu nena aurkezteko abesti horiek, eta urte bete behan dugu naiz, baina ez dakit, uste dut batzutan beste gabe bizitzan gauzako latokatzen diela, eta ez dela, ez digula ez da gauzei buelta gehiagin eman behar, uste baino luzego jotzen nahi da, baina gustora ere, hasi que... Azken asteetan, aritu zara, aste batzuk pasa dira, Lemoa Akustik Festen, aritu zara, Azpeitian, formato akustikoan, aritu zara, bakarka ere Donostian, saltxa berezi xamar batean, talde formatuan ere zera Ormaiztegin aritu zara, ez dakit baten bat aztuko dut horre beste kontzertura bat, ez, oie dia. Hemen, Gorkak esan du, Zumarragan txosnetan ere egongo da, uztaiak lau. Eta esan dut, Ormaiztegin, bai, Gorka, ondo, adizaude, Gorka Ormaiztegin egon zalako, berak ere badakian, han izan zinela. Iritsiko zara Altzagaratera behingoz, eta kaso, iritsiko zara Altzagaratera, espero zenezaken lehen kontzertu edo ez dakit zer ura baino, helduago, ibiliago, esan ezin bada, diskura atera zanetik, beste esan ezin bat, edo Janire Arantzabe bada, beste Janire Arantzabe bat ez. Bai, asko aldatu da, proiektua ikusteko moda ere aldatzen da, ni neroniara aldatu naiz, ez dakit asko eman dit esan ezinek, ni beti esan dut ez dela bakarrikan niretzako musika talde bat, hitzak berak badola oso garrantzi berezien ere bizitzeko modun eta gauzak ikusteko modun, eta hori ere, gizartea aldatzen doan bezala, hori ere aldatzen doa. Esango nuke, igual lehenengo elkarrezketa bat olain nunen proiektuan ingurun, bai izaten nun, ilusuen goliakela lehenengo kontzertu etxen izatea Altzagaraten. Ez da hola izan, baina egia da igual alde batetik ere eskartzen dutela, ze beste heldutasun batekin zoaz, kontzertu batzuk eman dituzu, esperientzi bat badaukezu. Eta besterik gabe lehen osan detena, ez? Askotan, beti dago esaldi hori ez, de que el tren no espera, askotan, trenak pasatzen utzi behar die, eta gauzak datozen bezala itea besteik etzaigo galditzen. Badago tren geltoki zaharretan oraindik kartelen bat oso polita diona kontuz, tren baten atzetik beste ator daiteke, eta tren bat pasa eta zu pasatzen hasten mazara, bestaldetik beste atorrelako eta harrapa zaitzakelako, baina hor metafora eta poesia pila biltzen da, eta trenak behin bakarrik pasatzen direla uste dut da diskurso bat oso txertatu dutakoa, askotan entzun duguna, presaka bizitzearen ziurrenik logika kapitalista horietakoa, eta batzutan bideak erakusten dizu, alperri dela, norbera estresatzea gauzek badutela, bere kabuz gertatu behar dutenean gertatzeko joera, ez? Eta uste dut ari zaizula gertatzen. Bai, esango nuke baiet, nik ez nuen ez da espektatiba gehiagikin sortua, uste dut askotan espektatiba horiek edo guk jartzen ditugunak gure buruan gain eta bestek jartzen dituztenak gugan ere, nolabait, relatibitate batekin, hartu behar ditugula, eta nire kasun hau hasi nintzen iten besterik gabe eskatzen zitelako, hola sentitzen dulako, eta bidea ere hola indet, eta uste dut, bidea ez da sekula uste dezun bezalakoa, eta erakusten dizu benetan, askotan ez dala uste dezuna, beste gabe da ona zehala, eta beti saiatu zen naiz gauzak naturalidadea handiz eramaten, eta musika bera ere hola urletzen detelako. Eta uste dut, gauzak poliki-poliki eta atera behar dana aterako dela, ez? Eta gertatu behar dana gertatuko dela, eta gertatu ez dana ez da gertatuko, eta listo, ez zaizkio buelta gehiagin behar dezalako gauzei. Momentu Altzagaraten igande honetan, kontzertua
duzu, kontzertua du entzuleak ere, bertaratu nahi duenak, akaso entzulen artean norbait izango da despistatu xamar, altzagarateari zarete gora eta bera, baina non dago altzagarate, zer da altzagarate, beraz, zer horrek azaldu, lehen eman duzu referentzia bat, Ordizia, Goierrin kokatuko du, Gipuzkoan, baina Ordiziatik altzagaraterare badago bide pixkat. Bai, gaina ez da bideo zona, así que... hori, altzagarate da hor Goierri ingurun daun auzo txiki bat, herri txiki bateko auzo txiki bat, eta hori, Ordizitik barrena Arama, Altzaga eta Altzagarate. Egia da, nahiko mendian daola eta goran daola, baina galtzeak hasi imposible dela. Bideak beste inora ez duelako eramaten. Altzagatera eramango zaitu, bai ala bai. Así que... Naiz inoen ziritxi. Nire ez? Bidea, kasu Kaso igandea. igandea da, eguna. Bai, bidea dago, baina Ordiziaraino trenez iritsi eta paseotxo batean altzagaratera ere iritz zaitezkete, Gero hemen... Paseotxoa zenbatekoa? Ernioko punteraino joaten zeate. Zenbat da Ordizitik, ordu bete. Eixo. Bueltak orduan. Bueno, gazat esango izuet. Zuko txaba daukaz ez da hori, Bai. Nire ikatzu esan zidan, altzagatik, altzagaratera, ordu bete zegoela. Gaur Google Mapsen jarriet, eta Google Mapsek dio oinez, 28 minutu direla. Atzo esan izun, enula espaldi bideo hori mereziko du bideo hori egitea, oso izango delako berezia, uste dute Janire Erantza beren, esan ezinen bilbidea jarraitu duen edonor badakiela, altzagaratik berarentzat duen pixua, baina baita aipatzen ari garen denboraren atzerapen hauek sortu dutelako beste esan ezin bat deskubritzeko aukera izatea, eta dagoeneko bihar altzagaraten diskonetan aireratzen ez dauden, igandean altzagaraten, diskonetan aireratzen diskoan ez dauden, hainbat kantu entzuteko aukera izango da, eta bi, bereziki altzagaraten estrenatuko dituzunek. Bai, ala da, egia da hori izan duzun hori ez, aireratzen diskoa urte eta piko atera genula ez, eta, akaso igual, musika talde batek bizio idon prozesuak, esan ezinek bizio honakin ez dauki antza gehiagi, denbora aldetik. Eta, horregatik askotan igual kantagarrik bai sortzen doaz, nik ez dut inoiz, ziot inoiz nire burua imugak jarri, eta ez nahiz oso zalea, diskoa orain dagolako aujo, eta ez nezu ezer gehioin edorako zerbait. Eta hori, poliki-poliki, denbora pasala ere kantagarrik sortzen jun naiz, talde formatuan ere banabil, eta jungea bizkat kantu horiei forma ematen, bigarren lan hortarako bidean, eta kantagarrik nik beti erakusteko gogo aukitzen dut, eta besterik gabe joko ditugu altzagaraten. Batzu jo izan ditugu kontzertu hauetan, baina bi azkeneko bi hauek altzagaraten estrenatuko ditugu, hasi que ilusio bereziaz baita ere. Igandeko arratsaldeko 7:00 altzagaraten izango den kontzertu berezi hortarako 5 kantu berrioin inguruan, bi gauza esan daitezke. Lehenago jo diren 3, inoiz baino sasoi honeagoan hobean iritsiko direla altzagaratera, ze hori ere badu kantuak zuzenean jotzen ibiltzeak, iristen direla heldutasun puntu batera. Eta berriak direnak inoiz entzun izan ez dituztenak izango direla, beraz, 5 arrazoi, behintzat kantu moduan iganden altzagaraten izateko. Arratsaldeko 7:00 eguraldiaren inguruan ez dugu aipatuko ezer, Janire. Bazparez. Ez dakigulako, asko aldatzen da. Bai, mira, gaur denetarik izan dugu. Baina, ez dugula, eta txarra balitz, ikusiko dugu. Momentuz pentsatuko dugu ez dela gora ditxarrik izango. Baina nire Erantzabe agurtu horretik normalean artistari gustatzen ez zaion, baina kazetarioi asko gustatzen zaigun galdera bat, edo eskara bat. Esaiozu entzuleari minutu batean, zergatik joan behar duen igandean, altzagaratera, esan ezin ikustera. Ni ez naiz batere saltzaile ona. Eta nik beti pentsatu izan, eta askotan, eta hilabete hauetan euki dugu etxean galdera hori ez. Jo, eta jendea etorriko da, jendea etorriko da. Eta nik beti erantzun bat ematen nien, eta niri ere kostatzen zait hori sinistea, ez? Edo hortan mantentzea. Baina esango nuke etorri nahi dona etorriko dala. Eta niko hain hemen lau gauza esategatik etorri nahi dona ez dala etorriko seguraski. Orduan ez dakit, nik esango nuke esan ezin orain arte jarraitu dunak, eta zalea danak, eta sinisten donak egiten dugun hontan. Uste dut, beti izan dut altzagarate oso leku berezia dela, asko zor diotela lekuari eta hartako jendeari, eta iganden oso egun politia pasako degula, berezia izango da, eta bertan egongo geanok esan ahal izango degula ez, ane nintzera ni ere bai.
Janire Lantzabe, mi esker gaur bigarren kafera etortzeagatik, kakapila igandean, eta entzule, badakizue, han bazaudete esan alko duzuean egon zinetela, bestelaz. Eskerrik asko Janire. Ni esker zuei. Aio. Aio. Bizitzaren hor bainez, kositak ortegian, irribarrerik margotzen ezenean. Denbora isilutakoen oi hartzuna, besterik ez da. Nostalgiaren aritik tiraka bizi gara. Denbora isilutakoen oi hartzuna, besterik ez da. Esaidazu nola bizi, esan ez nizu erlojuen horratzetan harrapatuta, minutuen esklabu bihurtu ote gara. Keep calm and bigarren kafea. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren sinbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea. Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 77an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango euskal etxe egon bidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80garren hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki-poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster artio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urteetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko, Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok, 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz,
Eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, bino egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Resulta que el agua fría ya se ha templado en la bahía, que siempre espero la ola cuando casi se ha ido el día. Sentado en mi tabla el viento suena como tu risa, de pie sobre la espuma, en equilibrio vuelvo a la orilla. Resulta que Egun hauetan asko hitz egin dugu suaz, izan Nafarroko suteengatik edo izan gaur San Juan bezpera delako eta sute txiki pila bat piztuko dituztelako Euskal Herritik, baina guri korrontearen aurka ibiltzea gustatzen zaigu eta gaur suaz hitz egin ordez, guk gaur ura aipatuko dugu eta bereziki itsasoa eta bereziki itsasoan oinarritu edo inspiratu den pitxia bilduma bat. Y de pronto ha comenzado a caer una lluvia fina. Izan ere, gure kolaboratzaile den Maria Romero Laspiurrek bilduma berria argitaratu du, Kala izenekoa, eta bildumako pieza guztiek, itsasoa edo itsasoko oroitzapenak gogorarazten dizkioten izenak ditu. Hori ikusi dugu behintzat Mariaren webgunean edo Mariaren sareetan, baina pentsatu dugu, hona etortzen da bi astez behin eta modaz aritzen gara eta askotan urrutiko modaz eta mugez gaindiko modaz eta gauza askotaz eta esan dugu, zergatik ez diogu Mariari galdetzen zer den kala eta zer den aurkeztu duen hau. Arratsaldeon, Maria. Ui, ez dugu Maria entzuten. Oh, Maria. Resulta que hoy es domingo y los domingos todo te pesa. Agian urazpian dago Maria eta horregatik ez dugu entzuten. Zugu entzuten gaituzu ez da Maria? Maria! Maria urazpian dago! Las olas y entonces suena esa canción que hablaba de las corrientes y las ballenas. Y ese olor a café y tus gafas de colores, el cuadro que te pinté. Te quiero igual que entonces. Nik uste dut orain baietz, Maria Romero Laspiur. Oin bai. Orain bai, orain bakarrik behar dugu zure ordenagailuko volumenak entzea. Bai. Vale, listo. Orain entzuten gaitu. Ez que oin ez ez egiten. Berea guk entzuten zaitugu orain. Egon beharko dugu mugikorra pixkat hurbiltzea ora, urruti xamar daukazu. Hola, nondo? Hartu. Gertu dago. Hola, nondo? Hola, nondo?
Bai. Bueno, urruti xamar dago, hau Bai, txori. urruti zaude, Maria. Bai, jolin. Ez, orain Bai, abeto. orain- Listo. Oino beto. Bai. Listo. Bai. Bueno, arratsaldeon, Bai, ongi picos etorri. movia eta listo. Arratsaldeon. Etetik beti ezaiagoa dira gauza, badakigu, baina bueno. Bai, aurrez Baina hemen zaude beti behintzat. errazago. Bai, hori bai. Eta grazia gehiago eta dana hobeto, baina bueno. Aber lortzen dugu gaur zerbait ondo itzen eta listo. Bai, gaur San Juan eguna eta itsasoko nire biziak itsasokoak, goza guztiz. Bueno, itsasoak bai badaka beran garrantzia San Juan egunean, ez? Bai. Donostian itsaso ondoan pizten dira zuak. Bai. Orduan, bueno. Eta Googleen esan dugu proposamenen bat, ezta? Olatuak atzan dituzula salto egitearen zazpialdiz. Zazpialdiz salto egin olatuen gainean, sorte ona ekartzeko, edo... Bai, egia da, arrazi duzu Maria, itsasoak eta gaurko gauak baduela horrelako loturaren bat. Muérdeme el cuello. Caminito de perlas, muérdeme el cuello. Caminito de perlas, muérdeme el cuello. Caminito de perlas, muérdeme el cuello. En cada rincón del mundo y en el reino mineral hay algo que los humanos dimos tan por natural. Y si cuidar no fuera capricho moral, fuera Beraz, bueno, agian gure entzulek ez dakite, baina ziurrenik gehienengoek, bai. Maria Romero Laspiurrek 3D sistemarekin, edo 3D imprimatutako belarritakoak egiten ditu, eta, bueno, belarritakoak eta azken aldian gauza gehiago egiten ditu, eta kolaborazioak beste markatxoekin, baino esan bezala Kala izeneko bilduma sortu du, eta Kala izeneko bilduma horretan, badaude Perla, Isla, Pala, Kalavera ere horrelako izenak dituzten belarritakoak. Esan bezala, itsasoan inspiratu delako. Agian, Maria, Donostian bizizarelako horregatik izan da? Bai, a ber, bueno, ingo kolekzioa atera da super berandu. Normalian, marzo bukaeran edo ateratzen dut udaberriko kolekzioa, baina aurten ateran eban beste kolekzio bat, beste marka batekin, agizarekin batera, eta orduan, ez batzeko hainbeste bat eta bestia, bueno, pensatzen pizka da atzeratzia. Baina atzeratu zitzaidan pila bat, eta orduan ekaina zieran, publikatu neban kolekzio berria. Eta, bueno, itxasu garena da, azkenean, azkenengo hilabetietan, ongara, ez gara egon guretzian, guretzia obretan zegoen, orduan, utzizuguten etxe bat, eta etxe hortatik itxasua ikusten genuen. Orduan, nero, itxasua ikusten neban, eta ez dakit koloriek eta inspirazio iturri bihurtu zidan. Eta, bueno, nien hago itxuta egunero itxasua ikustera, ez dakizu, baina nire. Eta hori, eta bueno, hortikan atera zan pizkat ideia, itxasoko elementuak, gero bai, nagizaren kolekzioak pizkat itxasoarekin zekantzen ikusia, orduan doa izan pizkat batura bat, eta Kala izena, azkenean bai, beti inventa buitzen ditute kolekzioen izenak, Eta dira, oso izen arraroa, Marliz, Minrose, no sé, eta orduan, claro, nire dendak, nik sartzen ditut belarritakoak dendazkotan. Orduan, claro, imaginao, jendeantzako da kriston liua izenak jakitzia, porque nik inventa bitzen ditut, orduan dira unos nombres extraterrestres. Eta, ongoan baterako izen batzuk, en plan, itxasuarekin zer ikusi dakatenak, baina igual neri gogoratzen dezatenak itxasuari, badauz, adibidez, bat da Gala, eta Gala igual ez da inbeste itxasuarekin zer ikusi dakan zerbait, baina ez dakitze azido ziatzen neban, Dalin emaztearekin Gala izena zekala, eta Dali kadakezen daka etxe bat, eta bueno, beran unibertso hori baitizkat itxasuarekin lotzen neban, edo Mediterranear itxasuarekin. Orduan, bueno, Gala izena ipinino, bebai. Eta dena dakate bukaera, la. Orduan, horregaitu da, itxasuarekin dakaten nozer ikusea, baina la silabakin bukatzen diren. Argazkiak ere ondartza batean atera dituzu, edo ala dirudi behintzat, edo kroma bat izan daiteke, baina honek argazkietan itxasoa ikusten dut. Hori ere, ze izaten da zailagoa? Belarritakoen diseinua egitea, edo
kanpainaren, ezakit alderdi kreatibo guzti hori sortzea? Pixkat, bueno, lehenengo datoz ideia puntua gero danakin lotzen da, azkenean, nik ez den itxasua, eta itxasua dia belarretakoa, baina baita pentsatu dira dut pixkat, gero argazkiak nonaterako ditudan, zentzuk izango diren itxaso, argazki horien koloreak edo tonalidade ezberdinak, ze pertsona agertuko diren argazki horietan, ez, kasu honetan, kolekzio honetan, saiatu nahi pixkat, adin desberdinetako pertsona edo emakumeekin argazkiak ateratzea, pixkat zelan bizitzaren etapa ezberdinak edo, azkenean emakumearen etapa ezberdinak, edo ziklo ezberdinak, edo ongo udan egiten ziren 5 urte nire lehenengo modelu bat, diseinatu nebanetikan, orduan pixka nahi neban zerbait berezia egin horrekin, oraindik ez dutena atera, publikoki, baina, aurrera goikotiko dozuena. Gauzatxoak datoz. Bai, eta pixkat ideia horrekin ja, txutinak, nik alde batetik ateratzen dute editoriala moduan, modeluekin eta bat, gero bestalde batetik produktu argazkiak, eta gero bestaldetik detaile argazkiak, orduan, klaro, hiru horien okia dute, ez dakitzen dio bat edo lotura bat, iruden artean. Orduan, kolore paleta bat eteragiados, modeloak gutxi gora bera pentsatu behar ze estilotakoa nahi ditudan, historio bat kontatzeko, eta hortan ibiltzen nahi. Kolore paleta aipatu duzu, baina aipatu behar dugu, badaudela hemen urdinak, ze agian hori da espero duguna, ez? Itxasuan inspiratutako belarritako batzuk ziur urdinak direla, baina badaude adibidez kala izeneko belarritakoak, eta ezakit hori diren oraintxe jarrita dauzkazunak, zuk jantzita dauzkazunak, baina laranja kolorekoak dira, ez da? Bai, hori da, koloriak, oingo kolekzioko kolorea dira, txuria, urdina, laranja eta rosa fuksia. Eta bai pixkat itxasua, baina baita zen ondartza. Ez dakitze niretako bebait kolekzio hau da pixkat nire txikitako edo nire ondartzaren oroitzamenei buruzko kolekzio bat. Eta hori eta, la rosa eta naranja iruditzen zaizkit kolore batzuk oso udakoak eta gero txuria bebai, azkenean direra kolore batzuk udan erabiltzen dituguna batez ere, eta hola moreno egonda eta como que favorecen. Eta hori, pixkat ideia hori izan, adibidez naranja horiek, itxasoko alga edo arrainen koloreak izan daitezke, tono horiek, orduan, pixkat horrekin jolas. Txikitako ondartzak eta hori iradokitzen dizutela belarritako eta kolore hauek, ze ondartzatan igarotzen zituen Maria Romero Laspiurrek bere txikitako udarak? Nik lekeition pasado ditzen nire uda guztiak, nire gurasoek eta nire aiton amonek etxia zekatenan eta urtero juten ginen ekainetik azita irailera arte, han egoten ginen uda guztia. Eta egunero, altzaldian ondartzan egoten ginen, zegoan beste umientzako zantokirik onena, ez? Eta guraldi txarra ezagoenean izen, ondartzan egoten ginen egun osua. Orduan, niretako ondartza izan da beti, behintzat, txikitako oroitzamenetan partea handia edukitaben toki bat, ez? Eta lagun asko izen zituzun, ez? Garai hortan, zegoazen jolasten ondartzen, eta albokuak inazen zina jolasten, eta gero besteak, eta lagun asko sortu dira ez, ondartzan jolasten. Eta hori ilitzen zituen superpolitxa eta udako oroitzamen berezi bat. Eta igual egia da nagusiago egiten zarenen bitartean ez, azkenean igual opor gutxio dituzu, edo ezakazu hain errez ondartzara juteko aukera, eta pixkat hori izan. Maria, esango zenuke aurreko bildumekin alderatuta oso desberdina dela hau? Oso desberdina ez dakit, badaude gauza batzuk, igual
antzekoak edo ez toke batzuk izaten antzekoa beste kolekzio batzutatik, baina egia da, pixkat, bueno, forma aldetik eta horrela, igualai direla, bai, itxasoaren lotura hori igartzen da, ez azkenean besteak igual gehiago dio lorak eta olako gauzak, eta hauek dira gehiago algak edo itxasoko, bueno, gauzatxo, lorak edo landareak edo... Eta nun lortu dezakegu bilduma hau oso garrantzitsua da. Galetu behar nuenik, hori izan eraportazio bakarra. Nun topatu? Bai. Nun topatu, egia zen toki askotan. Ontzen, bueno, nire webgunean zertzen baldin bazarete, agertzen dira. Bai, hor, ikusi, zertzen baldin bazare infon, agertzen dira bertako, bueno, sartzen ditugu denda guztia, eta gero, hor, ikusteko puntos de venta eta kontakto, hor agertzen dira hori, denda guztia, eta gero baita, gure webgunean aurkitu dezakezue gure nire benarritako kolekzio berria, eta gero, eta Posidonian ere bai, ez? Posidonian ere bai, Posidonia badago horre, bueno, denda moduan, bai zartuta. Eta egia zen oso postik, arrerarekin, ez neban, espero. Bueno, pizkat netorren atazko jatan kolekzioa, hori, azkenean atzeratu inozalako, eta nila bilurran ekalako, igual pizkat erando zetorrela dendentzako, azkenean, claro, den beri izan juntatzen jakeen beraliekin, ez? Eta pizka bildurtu, eta baina, bueno, nik uste dut arrera oso nauki dagoela kolekzio berriak, eta postik nau. Etzaigu okurritzen denboraldi hau agurtzeko, edo Maria agurtzeko, ezakita itzaki abeagorik bilduma berri bat, ze esan dugun bezala, denboraldia amaitzear da, eta gaur Maria agurtu behar dugu, eta denboraldi honetan gai ugari landu ditugu, ez dakita adibidez, Met Galaz aritu gara, baina aritu gara Palestinan arteak ze garrantzia duen, eta musikak eta arteak nola elkarlan egiten duten, edo ondarearen Europako eguna, mila gai landu ditugu Mariarekin, eta atxeden eman barko diogu neska gaixoari, udaran atxeden hartu dezan, eta, bueno, inspiratu dadin gauza gehiagorekin, denboraldi berrian kontutxo gehiago kontatzeko. Bai, pena horrez egotia agurtzeko ondo, baina, bueno, egueltatuko gara, eta hori ontzen uda dator, danon deskantatzeko pizka, bihar dugu lan ikuste du deno. Bai. Ni aurreko artean oporretan egon nintzen hori ezateko da, bai, azken aldian kale egin du pizka, Maria Romero Laspirri. Hori, ez dakitzen pasau jatan, dana junto jatala dana batera, baina, bueno, baina bai, gogua dakatela bai hori, da, eguraldi ona, egun usteak, bueno, danok dakagu, izkatizutatzeko, eta hori, oso ondo segi, eta oso ondo pasa uda hau. Baita zuk ere, Iraiaren 19an, astelenean gu bueltatuko gara, zinemaldiaren, giroan kursaleko gure estudiora, eta aste horretan, 22 osteguna Maria, baina ez dakit, 22an, eta kaso bestegunen batean hasi barko dugu, alfombra gorrian ikusi dugu. Euskal Herriko diseinatzaien presentzia zinemaldian, gauza horiek komentatu beharko ditugu. Hori ja klasiko bada. Klasiko bada, bila da. Eta batutan ja, 500 saio egitera bide doan programa batek behar du urte hasi, pixkate klasiko batzu helduta, oinarri sendo batzuei utxita, eta guk ere horrelaxe egingo dugu. Maria Romero Laspirban mila esker, besarka handi bat, eta horixe, irailean izango dugu berriz ere, elkarren berri. Eskerrik asko zuei, agur. Gelditu makinak. Badira kontu batzuk, heldu behar zeniekela konstiente izanagatik beste aldera begiratzen duzuna. Adibide ezagunenetako bat, alarma. Izan ere, hain tentagarria agertzen da atzeratzeko aukera, ez pentsa, badaude gehiago ere, besteak beste softwareak. Software libreen alde zaude, badakizu burujabetza maila zibernetikora ere eraman behar dela, baina, zeinen erraza den jada ezagutzen duzun Windowsa erabiltzea.
Nonbaitetik astearren, Gorka Julio Talagios kooperatibako kidearekin bildu gara, Ziber burujabetzaren gainean hitz eta pitzaritzeko. Ez ikusiarena edo jakinezarena egiten diogun beste alor bat kutsadurarena da, zehazten hasizkero farmako kutsadura esaterako. Zer, medikamentuek kutsatzen aldute ba? Ez egin despistatu plantarik, saioa Domingo farmazialaria eta Osakidetzan debagoieneko esiko langilea datorkigu azalpen emaile eta. Borobiltzeko berriz, ezentzunarena sekula egingo ez diogun pilulagilea, Oier Etxebarria eta energia aholkuak. Gelditu makinak saioaren 33. atala ate joka dator eta bizkarra ematea ez da aukera bat. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Hace tiempo que te busco, quiero que se levante el telón, pero te acercas y me asustó. Me quedo a las puertas, corazón. Hace tiempo que me huyes y luego me escribes a traición. Se abre una ventana y fluye agua y fuego hasta el siguiente apagón. Podría vivir media vida en esta ambivalencia. Horrela, DJ Oiana Maritorenaren musikarekin murgilduko gara azken tarte luze honetan, bigarren kafean, ze osteguna da, eta osteguna izaki agendatera bar duzu, zuen gure plan proposamenak zuen agendan txertatzeko. Ze baditu, gehiegi ere ez? Ez. San Juanak eta solstizioak kalte egiten dio arte eszenikoari. Ez galdera sakona, Nik uste dut musikaren mesedetan. Bai, hori da, hori esan barro nik ere. Uste dut asteburu hau kontzertuz josia Bai. egongo dela, eta kaso arte eszenikoen alderdian pixkat gutxixio. Baina egon, badaude aukerak, beraz nahi duenak dena egin dezake, antzerkia, dantza, musika, denetarik. Ya no creo en el destino y me cuesta llamarte compañera. Babi, erostirala, San Juan gaua, ekainak 24, eta guk baditu zuentzat, pare bat proposamen, bata behasainen usurbean zokien oian. Hoxe, arratsaldeko 8:00 antzerkia ikusteko aukera izango duzue, Ika teatroaken Tarara obra taularatuko dute bertan, beraz hementxe proposamen hau. Eta dantzaren inguruan festamentua, Asparrenan izango da, Araiako plazan gaueko 9:00 Tio Teronen semeakek sortutako pieza hau ikusgai. Tiremos al aire una moneda, dejemos que gire la rueda, sin ponerle palos de orgullo. Larun batean ekaineko 25 batzuk San Juan ajea izango duzue, baina, ez da txarri zaten ajea artezenik gotaz gozatzeko, eta badugu Nunabut. Zegin nola esan behar den hau? Nik ere ez da gire esan Nunabut edo Nunabut, auskalo. Galetu halko diogu, bai, Miriami, hori da. Miriam Kazabonek sortu du pieza hau, eta arratsaldeko 7:00 Donostian egongo da ikusgai Blas de Otero plazan. Euria eginezkeo berriz, Gaztezenara pasako dute emanaldia. Pentsatzen du doakoa izango dela bi modutara, beraz proposamena hortxe daukagu. Eta sinopsian esaten duenez, dena geldi dagoenean, entzun eta begiratzea bakarrik geratzen zaigu. Eta momentu orduantxe, gertatzen omen da dena. No lo quiero detener. Podría vivir media. Estreinaldia dela esan nahi dut, iraietik aurrera uste dut emanaldi gehiago dituztela, abuztuan agian ere Durangon eta izango dira, baina estreinaldia Donostian izango dute larumatean. Donostian batzuk estreinatu eta besteak azken atxean ibiliko dira, zean labakak eta bea egizabalek izango dute olako emanaldi berezia, dokantzokien. Bai, erradikalaken inguruan aritu ginen bearekin duela desente, eta emanaldi asko egin dituzela esango nuke ikasturte honetan zehar agendan egon direlako, eta larun batean Donostian egongo dira dokan atxaldeko 7:00 eta erradikalak azken festa eskainiko dute, beraz hortxe, aukera.
Eta beste proposamena berriz, Azortzi autobidearen bestaldean, Larrabetzuko eskolan, arratsaleko 7 izango da trapuzikinek. Hoixe, udalbiltzak sortutako geuretik sortuaken proiektuen baitako proiektuetako bada, trapuzikinak, eta bertan izango da ikusgai, gogoratzeko sinopsian aipatzen zuten arropa garai batean garbitzen zenean, eta hor zenbat trapuzarreta ateratzen ziren jendearen artean, eta horren inguruan aritzen dira bertako protagonistak. Ya pudimos probar de esos jarabes tú. Espero que la suerte. Garrantzia itzela izan du ziur garbiketa lan horietan sortu diren konbertsazioek eta zenbat elikatu duten sorkuntza imaginarioa, ez? Esango nuke, ez dakite, Lorcaren Jerman ikus dezakezun estena bada, oso rekreazio politia egiten zuen zinean Almodóvarrek, bere azken aurreneko pelikula zen, autobiografiko xamarra zena. Penelope Camarena egiten zuen eta umetxoarena. Hori da. Besterik gabe hor, lehenengo sekuentzia, olako plano sekuentzia luze batekin, txuri, nuklear, eder, zoragarri batekin, eta horre egiten du, ez, omenaldi bat, labanderei edo garbitzaile hoiei, eta baina horre Dolori Gloria. Bai. Zenbat sortzen denez, eta bi hau datozkit burura, baina uste dut denok ikusi ditugula gehiago. Zinean, antzerkian, badala momentu visual potente bat, baina horratzean ere ikaragarrizko sakonera gordetzen duen, ez? Euskal Wikipedian aritu dira Euskal Herriko txoko horien argazkien bila eta osatu dute bilduma bat. Ze herri askotan oraindik badaude, zekin ere Malbizturkoa da, eta Albizturren badago, kontserbatzen dago oso ondo adibidez, eta bildu dituzte egin dute Euskal Herriko bildumatxo bat. Oso polita. Ze ona. Que no te corten el baile, que no dome. Trapuzikinak Larrabetzuko eskolan arratsaleko 7, hori larun bateko 3. proposamena, baina igandeari begira, igandeia badator. Pixkate, ez dakit, San Juan Aje hori pasata, beteago. Bai, Ikimi Klik ikuskizuna egongo da Biriatuko plazan atxaldeko 6, Eleka konpainiak sortu du lan hau, eta bi dira protagonistak, bi dekoratzaile, oholtzara igotzen direnak elementu ezberdinak eramatera, eta elementu horietako bakoitzarekin ipuin bat kontatzen dute edo ipuin batera jotzen dute. Akaso haur edo familia ikuskizuna izan daiteke, baina proposamen interesgarria. Arriminak ere ikusteko aukera izango da igandean arratsaldeko 8:30 zestoako antzerki astean, gero aipatuko dugu zerbait gehiago antzerki aste honi buruz, eta Azia piezaren laburpen koreografikoak eskainiko dira Donostian. Irailean estreinatuko dute lan hau, Aritz Salamanca egongo da bertan berriz ere, Arkaitz Gartziandea eta beste hainbatekin, eta igandean eskainiko dutena da Aritz Salamankak eta Gontzal Mendibilek Kutxakultur plazan aurrerapen moduko bat. Beraz, horretara ere gonbidatua gaude, eta ez dago gaizki olako lanen aurrereko lantxo hori ere ikusteko aukera izatea. Aipatu duzu Ikimi Klik Biriatuko plazan izango dela, eta bururatorri zait ze politia den Biriatuko plaza, eta ze politia Biriatuko herria, eta ze ezaguna den Euskaldun askorentzat, Euskal Herritar askorentzat, ze Biriaturen referentzia imaginarioan dugun, ikuskeran dugun lehenengo referentzia peajearen da, eta autoiarena. Eta laizzer iritsiko dira autoiarak, eta Euskal Telebistako berri maile bat bialduko dute ara, kanpin dendarekin, bizitzera, espero dute kanpingasa eta jatekoak eta ere emango dizkiotela, bertatik egunero, gaur 7, gaur 14, 27 kilometroko autoiarak, eta denak Biriatun. Peajeari izena ematen dio ondoan dagoen herriek, asko ezagutuko duzu, baina akaso muga ingurutik urrunago bizi den entzuleak, ez du hain identifikatuta izango, eta Biriatu herri zinez ederra da, oso polita. Beraz, bide batez egin dezakezue, bai Ikimi Klik ikusi, eta akaso ezagutzen etzen duten herri bate deskubritu. Baina tira, igandean proposamen gehiago ere baditugu, leku ezagun hauetan, adibidez, Bilbon, hor referentzia erresagoa da, ezta? Bai, lekuz-lekuz ari zara, ezta uste dut. Lekuz-leku jaialdi bat da, hainbat jatorri geografikoko dantzarien proposamenak biltzen dituena, eta Bilboko Abando Ibarran egingo da. 22tik 25. Beraz oraindik badugu gaur, bihar eta etzi. Nik ostiral eta larun batekoak ekarri ditut, eta ostiralerako proposamenak dira, 7 hasiko da Aita Arrupe pasabidean dai, ikuskizuna, denak dantza ikuskizunak dira. 7:30 leku berean La medida que nos ha dividido, 8 trat,
Txumika kaian, eta 8:30 berriz Guggenheim inguru horretan Oblivion. Eta larumaterako ere beste proposamen batzu daude eta lekuak ere antzekoak dira. Aita Arrupeko pasabideko eskaileretan 7etan El Espejo, Aita Arrupe pasabidean 7:30 Extinction, Córdoba Dron Guggenheim ingurualdean 8etan, eta ordu berean 8:30 Ahora Bailamos Todos, barkatu 9etan, eta Mambuxa 8:30. Baina danak inguru horretan 7etatik aurrera dantza ikuskizunak egongo dira. Beste jaialdi bat ere bada. Kale Fest, honek iraupen luzeagoa du, maiatzaren 15ean hasi zelako eta urrira arte egongo delako, 25, 29 ikuskizun daude bertan, eta larunbati igandean badaude ikuskizun ezberdinak. Dantza adibidez larunbatean Que tienen las flores, Areetako eskoletako plazan 7etan egongo da Altraste konpainiaren lan hau, eta antzerkia berriz Sike, Santa Eugenia plazan gaueko 10etan Markelineren lan hau, eta biak helduentzako proposamena dira. Eta igandean berriz, generoa San Nikolas plazan eguerdiko ordu batean, Kimuak sortu duen lan hau, generoan inguruan aritzen dena, eta bidearen amaieran, plaza berean, San Nikolas plazan, arratsaldeko 7etan Bilboko Hortzmuga konpainiarena. Eta horrez gain, lehen aipatu dugu zestoako antzerki astea, gaur, ez bihar hasiko dena, barkatu, eta uztailaren 3 amaituko dena. Eta proposamen ezberdinak daude. Aikio dago ostiralean, larun batean ere Aikio egongo da, eta igandean berriz lehen aipatu dugun Arriminak. Astelenetik aurrera beste proposamen batzu daude, Bidaide, 3 kortxe azukre asko eta brandi gehiegi, Lur, baina askok sarrerak agortuak dituzte. Beraz, aipatu behar dugu, baina urrengoetarako ere zestoara joan nahi duenak biskor ibili beharko duela. Eta larun bat eta igandekoa dira zestoako antzerki eskolak egiten dituen ikuskizunak, Amankai Gaztainagak zuzentzen duen taldekoak. Eta horrez gain, esango genuke gaur akaso estena profesionaletik kanpoago, baina herri askotan, suaren inguruan, emanaldi pila, dantzan, kantuan, antzerki giroan, akelarre giroan, hori dena ere gaur gabaz izango duzu. Ekaitzak debekatzen ezpadu edo zailtzen ezpadu behintzat, hortxe izango duzu. Guke aurrera egingo dugu, senyorita bat akelarre batian kantu honekin, Kobanen kantuarekin, eta segituan gaurko gure kafe hutsa tarteko gonbidatu aurkezuko dizu. Kaos eta festa, izerdi patxetan, burua biraka, lakak balantzan, ezkan mamitxua, kakerraren atxa, inosia martxan, daga biga. Kaos eta festa, izerdi patxetan, burua biraka, lakak balantzan, ezkan mamitxua, kakerraren atxa, inosia martxan, arma tiro, pum! Zean usartu zara, portu bete hontan, Gundagoeneko atera, dekon sentia menditutan. Deskapotable itzulita, oraindik xokea, ama berkina argazki hartu eta botan unairea. Suaren dardara, bigarreko zantzan, iruzio joa, gizona dardun batia levantzan. Señorita bat akelarre batian, suaren dardara, Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
você não quer me ouvir. Fugir agora não resolve nada. Amaia Lizarralde Gorosabel, Donostia, aktorea. 20 urterekin arte dramatikoa ikasi zuen Donostiako Antzertin, eta 23rekin Gipuzkoako Foru Aldundiaren beka bati esker, Madrilgo William Layton eskolara joan zen. Malasaina auzoan kokatu zen garai hartan. De quando a gente andava nas estrelas, nas horas lindas que passamos juntos. Bere formakuntza Teatro de la Abadian jarraitu zuen, Jose Luis Gómez eta Rosario Ruiz Rogersen eskutik. 6 hilabetez bertan ikasten aritu ondoren, La Fura dels Bausen pieza batean parte hartu zuen, Simbiosis izenekoan, eta Gómezek konpainiarako hartu zuen. Bertan eman zituen 4 urte. Quando o tempo abrir, abra a janela e veja eu sou o sol. Euskal Herri eta Madril artean ibili zen garai hartan. Horrela, Madrilera aizpari lanera laguntzera joan zen batean, casting batera aurkeztu zen kasualitatez. Los 7 contra Trebas, antzezlanerako. Eta hartu egin zuten, eta berriz ere Madrilera bueltatu zen. Bere telebistako lehen lan profesionala Aze Parea izan zen, eta atzetik hainbat saiotan aritu da pantaila txikian. Metropoli, Fisika o Kimika, Biktima número 8, eta azken aldian ere maiz ikusi dugu. Akazias, Alardea, La Línea Invisible edota El Internado Las Cumbres telesaietan. A gente só queria amar e amar, e hoje eu tenho certeza. A nossa história não. Hala ere, Cristina Laguna pertsonaiak atera omen zuen anonimatotik. Hospital Zentral telesailean 4 urtez gorpuztutako psikologoak. Ondoren tauletara bueltatu zen, politikamente inkorrekto lanarekin. Paco Mirrek zuzendutako lanari esker. Eta holtzan beste hainbat lanetan ere aritu da. 3-1, sarean kateatuak, mikroantzerki ezberdinak adibidez, El Cielo, La Firma, edota azkena, Amaia. Zinemare ondo ezagutzen du. Zorion Perfektua, Izarren Argia, Bianai, La Voz Dormida, hauetan guztietan ikusi ahal izan dugu besteak beste. Egindako lan hauetaz guztietaz gain, antzerki eskolak eman izan ditu, ipuin kontalari ikastaroak, blog bat dauka, denetarik. Azken 2 asteburuetan Amaia lanarekin Donostiako farandulan aritu da, eta egun hauek libreago izango te ditu. Ongietorri bigarren kafeko kafe utxera, Amaia Lizarralde Gorosabel. Kaixo, arratsaldeon denei. Arratsaldeon, nik galdera bat egin barri zut, baina lehenago nire lankide egin barriet galdera. Zuek badakizu zer gertatzen den ping-pong partida batean, maitenis partida batean, norbaitek beste bere arerioa gainditzen duenean utxean utzita, alege, 12 eta utxekoarekin. Ez, boa. Galtzen duenak maiazpiri pasa behar duela. Baina, hau zuk asmatu duzu, benetan? Ez, hau, kirol profesionalen akaso ez, baina maiten isola materrean, lagun artean eta nahiko ikoa da partida jokatu. Olimpiar jokoetan ez dute egiten. Ez dut uste, hori egiten duten. Baina, horren galdera dator, Amaia Lizarralde. Lehenengo galdera, entrevista hauetan izaten da, ea, arte eszenikoen protagonista zareten horiek, kafezaleak zareten, bai, ala ez. Bai, ni banaiz kafezalea. Eta honek suposatzen du 12 eta utxekoa, kafezaleak ez diren goiuri eta oianaren aurrean. Hala! Amaia ez beti pasa behar dugu? Berez, ala behar luke. Hasi ginen estadistikak apuntatzen, Amaia, eta bertan ba kafezaleak, ez kafezaleak, kafezale hoiak nervio gehiegi sortzen zizkielako bautzitakoak. Eta egontzen momentuan nonalako, ez dut esango oreka, baina bat zeuden kafezale etzirenak ere. Esango nuke hilabeteak daramatzagula, denak kafezaleak direla esaten. Pixka exageratua da, ego juri? Hala da. Nik gu txikitan etxean,
beti kafesne hartzen genuen. Goizean zan edo neskuika, kolakaua ez genuen hartzen. Orduan, batzuek hartzen zuten neskuika. Nik ere neskuika hartzen nuen. Nik esnea eta beti botatzen zidaten kafea. Horatzen naiz, 20 urtekin utzi niola kafe hartzeari. Aiba! 20 urtekin. Wow. Gero bueltatu nintzen. Gero 22 bueltatu nintzen. Zan, iruditzen zitzaidan gehiagi zala. Baina, zuzea, benetako influencerra. Osea, da, jendea hasten danean kafea edaten, zuk ja dagoeneko utzi egin duzu, zezu aurretik zoaz. Bai, Wow, hori. ze ona. Beno, galdera ez serioen sorta amaitu da, eta orain Oiana Maritorenak galdera serioagoak egingo ditu. Justu Amaia, aipatuzu 20 urterekin kafea hartzeari utzi zeniola, eta 20 urterekin antzertin sartu zinen. Nik jakin nahiko nuke, zerk eraman zintuen antzertin izen ematera edo antzerkia ikastera? Bokazioak, bai, barruan neukan animaliak edo beharrak. Ez, bueno, txikitatik esaten nuen aktorea izan nahi nula, eta zan, bueno, gainera, bueno, nire zeniden artean txikia eta gaztena nintzenez, ez ninduten serio sartzen, eta orduan zango, bai, artista izan nahi dut, taparrez, ez? Eta nik ikasten nuen ikastetxean, etzan zehantzerkirik egiten, eta, bueno, garai horretan estraeskolarrak eta ez ziren existitzen. Eta ni Donosti zentroan bizi nintzen, orduan antzerkia eta hori, etzan ez da jakin ere zer zan, ez? Eta orduan, bai, nik ikasi nun ikasi nun, eta orduan bukatu nunean, hori gurasuek galdetu zieten, eta zer egin nahi ezu, eta antzerkia, eta goatzen nahi zaitak esan ziala, antzerkia egin nahi ezu, onena izan behartzeala, eta esan nion, bale, onena izango naiz. Eta begira, eta ordutik onaino lanean, eta hortaz. Bai. Bueno, egia esan, betidanik musika jotzen nun, gitarra, flauta, kantatzen nun, ukelelea ere jotzen dut orain, baina pianoa, harmonia, musika karrera iten ari nintzala, ez? Karo, ateatzen nintzen ikastetetzi, eta zerbait artistikoa, musika ikastea zan. Eta orduan, goratzen naiz, gurasoek bultzatzen ninduten musika ikastea, ez? Amak nahi zuen ni piano irakasle izatia. Eta nik esaten nion, ni pianorekin jarraituko dut, baina enaiz irakasle izango. Eta hola. Bai. Eta kuriosoa, akaso, gurasoek artista izan nahi du horrela antzerkiarena esaten zenionean hori esaten zuten, baina pianoa serioago hartzen zuten. Uste duzu musika zenbaitetan serioago hartzen dela ikasketa bezala eta lanbide aukera bezala aktore edo antzerkiarena baino? Bueno, garai horretan normalagoa zan musikariak izatea aktoreak baino, ez? Osea, ez dakit zenbat aktorez zeuden garai horretan, osea, esaten ez dakit. Eta musika bai irakasten zan, ez? Eta konservatorioa. Eta kaso bide akademikoa landuagoa zegon dagoeneko, ez? Baina interpretazioa nun ikasten zan, ez dakit. Nik ez dakit, ez nuen ezagutzen. Goratzen naiz, antzerki eskolara sartu nintzenean, zan Eusko Jaurlaritzak jarritako, handia kalean eskola bat, eta goratzen naiz, klaro, Niko Lizeaga, Angel Alkain, eta hoiekin, hoien kurtsokoa nintzen. Eta hoiek ziren, bat Andoingoa, beste Arnanikua, eta hoiek zaramatzaten 10 urte antzerkia egiten. Zan, herrietan bai antzerkia egiten zala. Baina Donostin ez zegoen antzerkia ikasteko tokirik. Bai, bitxia iruditzen. Ez, eta ia da, eta zein nintzen, eta ni beti esaten, ze honak diren, eta kera parregarriak, eta ni parra botatzen ditu, niri jartzen nintzen, berai begiratzen lehenengo egunetik, porque, klaro, antzerkia egiten batzekiten, ez? Bai. Eta Donostin egon ondoren, uste dut azken urtean, William Laytoni buruzko zerbait ikasi zenutela, eta orduan gerora esan zenun. Begina, honetan gehiago sakondu nahi dut, eta Madrilera joango naiz. Hola izan zan, ez dakit nondik atea dituzun berri guztiak, baina hola, kontatzen izan zan. Javier Marcosekin batera egin nun William Layton buruzko lan bat, eta flipatu nun, eta zan nik teknika hau ikasi nahi dut, eta bai, beka bat eskatu nun, eta eman egin zidaten, eta Madrila jo nintzen, bai, 23 urte nituela.
Labur aipa dezakezu zerbait agian William Laytonen teknikari buruz, entzulek pixka bat horrela gainetik ezagutu dezaten? Entzulek eta goiurita biok. Bai, William Layton bazetorren Stanislavski metodotik, baina berak sakonagoa landuta zeukan metodo hori, eta berak zeukan liburu bat, ¿por qué el trampolín del actor? ¿Por qué? Eta porke ezan galdera. Eta orduan, egiten dezun guztiari, zergatiaren, galdera horri erantzuna eman behar diozu. Bestela, ezea egitan edo egia esaten, ez? Azkenean, niri gustatzen zitzaidan eta beti nahi nuen benetan naturala izan eta benetan ez dakit nola esplikatu, esaten dezun guztia egian oinarrituta egotia, ez? Eta nik uste metodo horretan erakasten zizuten zure egia bilatzen, ez? Eta azkenian, egiten dezu link bat zure pertsonatik personajeara. Oraindik ere teknika horren bidez lantzen dituzu zure pertsonaiak, esango zenuke, edo, aldatzen joan da, egokitzen? Aldatzen eta berazten, ez? Azkenean, nik uste dute oreka badagoela, ezin da bakarrik dana Layton jaunak gauzak esaten zituen bezala, ez? Horren ikaslea adibidez Mariano Barroso da, ni Mariano Barroso hor ezagutu nuen, ez? Eta bai egia da, bai intelektualki ikasi behar direla pertsonaiak, baina gero gorputza eman behar zaie, ahotsa, keinuak, gero nasketa pila badaude, gero Txehov metodoa ikasten aritu nintzen, eta niretza da gehien laguntzen didana Txehov metodoak. Zergatik? Horre gorputzarekin lan egitera bultzatzen zaituelako, ez? Eta hor imaginarioarekin lan egiten da pila bat, eta imaginarioarekin irudikatu detzakezu nahi dezuna. Bai, horrek ematen dizu, ez dakite, bolua, ez dakit nola esan, ez? Bai. Esango nuke masterclass bat ematen ari zegula, Maia, ez naiz oso ondo esplikatzen ari. Bai, nik esango nuke oso ondo ari zarela. Irakurri dizut hau ere, baina akaso agian hori ez duzu horrela pentsatzen, eta honen inguruan norbaitekin ere aritu naiz azkenaldian desiente hitz egiten, Madrildik bueltatu zinenean esaten zenuela edo uste zenuela aktore zinela, baina akaso aktore bilakatzen garela lan egiten hasten garenean horretan. Ez dakit, nola esango zenuke, noiz gara aktore? Edo noiz gara musikari, horre hausnarketa sakon bat egin daiteke, Nik uste dut aktore garela, lehenengo egunetik, baina esan nahi dezu, aktoreak egiten diren nola, ez dakit... Bai, uste dut irakurri nizula, esaten zenuela, ni aktorea naiz, baina konturatu zinela, ez, egia esan, lan egin arte ez naiz aktore izango. Olako zerbait esan zenuela. Nik beti pentsatu izan dut, naiz eta bokazio handia izan, edo oso nahi izan, lan asko egin behar dela. Lan asko. Nik uste dut bikain izatera saietu behar gera beti. Beti, eta ni beti da nik. Atzo bertan hasi nintzen beste metodo baten liburu bat irakurtzen. Iruditzen zait beti egon behar degula ikasten, bilatzen, eta bai, iruditzen zait oso karrera polita daukagula, eta gure karrera bizitzarekin batera dihua. Eta izan behar gea oso langile, oso optimista, oso oriontsu, eta landu gure bizitza eta gure lanbidea ere. ¿A qué se debe este cambio de parecer? Hace no mucho tiempo opinabas como yo, que el naranjero es un miserable. Que me ha demostrado que no es así. ¿Cómo? ¿Cómo te han demostrado que no es así? Pues... Bueno, ya está bien.
Atzetik entzuten genituen uste dut akaziaseko irudi batzuk dira, ikusleek ikusiko dituzte, bestek entzun egin dituzte. Denetarik egin duzu, zinema, telebista, antzerkia, bada ohikoa ez, batzuetan galdera hori, ez? Zer nahiago duzu hauetatik? Jende asko esaten du, hiruak edo etxe gustatzen. Eta uste dutzuk, esan izan duzula, telebista agian gogokoen duzula, gustatzen zaizula bere ritmoa, bere energia, bizitasun hori, baina ez dela ere oso eskerronekoa, askotan, karo, hainbeste gauza izan behar dira kontuan, bukaeran ikusten dugun hori ez dagoelako aktoreon esku, ez? Hori da, bai. Baina azkenean telebizioak ematen dizu gauza ezberdin pila bat egiteko aukera, ez? Bestela antzerkia egia da, antzerkia egiten ere goza dezakezula, ez? Eta gozatu egiten da. Eta publikoak ematen dizkizun txaloak eta energiak eta mimitoak, beste inun ere jasotzen, ez? Baina telebistak erritmo bizian ibiltzeko aukera ematen dizu eta niri estresa gustatzen zait. Bizitasun hori gustatzen zaizu, ez? Hori da, bizitasuna. Bakizu. Eta nikola kuriosidadez, erresa da lan egitea adibidez akaziaseko arropa horrekin. Hain, zakit, ikusten ari gine momentuan, horrela, zakit, beroki oso potolo bat, kapela, lumak... Hain erikara horri gustatzen, mozorratzea, gustatzen zait pila bat. Bai, gero gauza gehiago, eta ni, bai, alaiago, esko gustatzen zait, bai. Gainera uste dut lagundu egiten dizula mozorroak, asko, oatzen naiz. Beira, hau da, gertakizun bat. Abadi antzokian, egiten ari nintzen Valle Inclanen el retablo de la lujuria y la muerte, ez? Eta orduan nik egiten nuen plañedera baten personaia. Bueno, ordezkatu nuen Carmen Matxik, berak egiten zuen personaji hori, eta orduan niri eskaini zidaten, bueno, froga egin zidaten, hartu ninduten, eta orduan, claro, Matxik egiten zuna, da iritsi behar nintzaka nola. Eta enekien nola egin. Eta orduan, egunen batean, zapi beltz bat jarri nuen hola, buruainen, eta atean itun nire belarriak hola, arrapatuta eta belarriak hola puntak, ateatzen ziretan nuen, txusi ja. Eta paleta bat beltzez pintatu nuen, Eta ibiltzen ere, nola ibiliko da pertsonaje hau, eta alpargatan jarri nun txina bat, harri txiki bat. Hori izan dana postizoak horrela, kapazan nintzen, Carmen Matxik egiten zuen personaje hori bezalago edo hain polita egitera iristen nintzen, ez? Eta hola egin nun, eta holako batean Jose Luis Gomezek ikusten, eta oso hola izan behar du, eta estrenaldira iristen gera, eta ni enaiz ausartzen, harriak entzea eta belarriak entzea, eta, klaro, ama etortzen da bisita, tipiko Donostitik Madrila estrenaldira, eta egiten dugu dana, eta, klaro, ama juntzan senarrarekin, da bukatzen dut, eta ez nindute ezagutu. Eta ja, klaro, bukatzerakoan azkeneko momentuan kentzen nuen zapi beltza, eta orduan, klaro, nele belarria atzeaka egiten zuten, eta orduan, koldo eta ama. Horrela, eta gero ama etxera iristen ezen, eta esaten dit. Ama, ja, oso egiten dezu, baina zer gaitik jartzen zea, hain itxusin, kendu belarri horiek, ez? Baina hori da pertsonaian sartzea eta ateratzea ez zuku guzti hori barruraino. Eta enekien nola egin, belarriak nereak diren bezala jarrita, orduan inbernu nola. Bai. Eta nolako adian gure amak, eneko sagardoik kontatu zigun hemen bigarren kafean, amak esate ziola, seme bai oso ondo, baina noiz egingo dezu guapoarena. Claro, beraien pena. Hola gu ikusteak. Orduan mozorroak bai egiten dula. Laguntzen du, bale. Nei horretan da egiten zidan. Zeu zara orain nahi dudan aperria.
Tira maila hemen aste batetik bestera arte eszenikoen protagonistak kateatu egiten zaituztegu, alegia. Joan den astean egon zen gonbidatuari, Sara Kozarri, eskatu diogu galdera bat zuretzat, eta datorren asteko gonbidatuari baldin eta badago, hor azken txanpa honetan ez dakit oso nola egingo dugun, bestela irailekorako zuri galdera bat eskatuko dizuegu. Sararenak horrelaxe dio. Amaierentzat galdera, ze bidai egin nahiko zenuke? Ez duzuna egin, zein da zure bidai amestua? Honek argi erakusten du, galderak beti ez dutela arte eszenikoaren edo ofizioaren ingurukoak izan behar. Batzutan izan dira, garai batzutan sukaldaritza testu ingurutan murgildu izan dira galderak, eta orain bidaiekin. Konfiantzaren bidean nago, eta hori egin nahi dut betirako. Nire konfiantzaren bila nabil, eta horretan buru belarri biliko naiz. Baina orain zeu zara nire hiriburua. Bueno, bidaia horretan jarraitu, eta gurean jarraituko dugu berriz ere aktore lanetara bueltatuz. Telebista aipatu dugu batez ere, eta telebistan uste dut ezin garela pasa Kristina Laguna aipatu gabe, ezta? Hospital Zentralen 4 urte aritu zinen, noizbait esan duzu hori anonimatotik agian pertsonaia honek atera zintuela, zer suposatu zuen zuretzat Kristinak? Kristinak suposatu zuen profesionaletan izan deten momenturik ederrena. Izan zen oso momentu polita, anonimotik ateratzea beharrezkoa da, ezin zea anonimo izan, bestela ezin dezu lanbide honetatik lan egin, ezagunak izan behar gera, eta guazkenean, gure personak gera denda bat bezala. Denda bat beteta baldin badago, baina ez baditu bere ateak irekitzen, geratuko da denda beteta eta inorrez da sartuko, ez? Orduan nerekin, Kristinarekin gertatu zitzaidan hori, izan zala anonimotik ateratzea eta, bueno, erakustea banekien nire lan bidea egiten, ez? Azkenean, area iritsi arte, inork ez daki, eta batzutan badirudi besteek ez badigute esaten, ez? Ez dakigula guk egiten dakigunik. Baina hori izan zen, eta, bueno, nire etxea erosi nuen. Hospital Zentrali buruz. Hori ere mantzigun, ez da? Hombre, erosteko aukera. Telebista pixka talde batera utzita, zinemara salto egingo dugu pixka bat. Hainbat pelikula aipatu ditut nik, Izarren argia, La voz dormida, agian La voz dormida buruz zerbait galdetu nahiko nizuke, Benito Zambranorekin lan egiteko aukera izan zenuen, eta uste dut hor, berarekin lan egiteko modu bat ere ezagutu zenuela, edo, gustora aritu zinela berarekin. Nik Benito Zambranorekin egin nun lehenengo ONG baterako aldizkari bat, anunzio bat, orduan elgar ezagutzen genuen. Eta bera izakit oso pasiozkoa da, ez? Eta, anunzioan oso ederki, baina, izan zen jornada batian, eta ezakit zenbat ordu sartu genituen, berak ni ikusi nahi ninduen moduan ikusi arte, eta gero pelikulan oso pertsonai txikia nuen, baina nik uste dut zukua ateratzen ikasi nula. Eta berarekin gertatzen dana, antolamendu momentu, antolatzeko ez da oso ona. Eta orduan jornadak izaten ziren oso luzeak. Baina egia da oso ondo badakiela aktorekin lan egiten. Bai. Zer eskatuko zenioke adibidez zuzendari bati lan egiteko orduan? Aktoren lana oso ondo ezagutzea. Eta aktorekin hitz egiten jakitea. Eta platora edo lanera jun baino leno bere lana eginda eramatea. Zenba gauza. Bai, eta falta izan da gauza bakoitzaren atzetik horrelako efektua sartzea, ez? Ze baziren hola
Bueno, zaplasteko txoak. Bueno, eske justo atzo hortaz hitz egiten aritu ginen aktore batzuk eta ni ez batzuek. Jo, eske azkenian adinarekin, bueno, pues eske claro, topo egiten dezu jende ezberdin eta mota ezberdinakoekin, ez? Eta batzutan topo egin dut errealizadorekin. Eta realizadoreak oso ondo daude, baina claro, aktoreak batek esaten zidan atzo, berari esan omen zion zuzendari batek mas violeta eiteko ze. Más violeta. Planoa más violeta, nola ingoet más violeta. Osea, mesedez. Osea, etor zaitez honea eta guazen azgaitezen itzeitea interpretazioaz. Gogoratzen dit behin lagun teknikari batek kontatu zidan musikari batek esan ziola ea etzula garbi entzuten bera, otxa, ea bokalak likidoago egin zizazkion. Eta lagun teknikara esan zion, okei. Eta mailean, erabiltzen ari etzan kanal batean, zerbait egin zuen, eta musikaria asko zobeto. Bokalak likidoago, ez? Ja, likidoagoak, bueno. Violetago, jarri ez bautxa. Violetago. Violetagoa zer da violeta. Nera borratze ematen dit, hainbeste urte pasa, eta batek esaten baditori. Goratzen naiz behin, ez dut esango zeinek eta nun, baina goratzen naiz, jute naizela, zea bat, egunen batean, nola da, erreparto personaje bat eitea, eta azten naiz zuzendariarekin hitz egiten, eta esaten dio, eske beira, eske me jartzen du, negarri egin behar detela, eta ez dut negarrik egin behar. Eta berak etzian, eske entzun ere egiten. Eta negarri egin behar dezu. Bai, baina emango bat zen idake, 2 minutu esplikatzeko, zergaitik ez deten negarri egin behar dezu. Negarri egin arte, etzidan baiezko eman, eta orduan izan zen, behin, eta berriz, azaten du, negarri intzazu, eta jazta, dale. Badakit negarri egiten, ez negarri egitea, baizik ezketzan logikoa. Eta ezkena hori ikusten deten bakoitzean, esaten dut, ezke gaizki dago, ez da ulertzen da kontrakua, ulertu behar zenaren kontrakua, pero bueno, pues holakoak. Zuena eraiki gero suntsitzeko azal zarra. Telebista eta zinema ukitu ditugu, eta antzerkia ere ukitu nahiko nuke. Lan ezberdinak egiteko uste dut, Amaia Lizarralde konpainia edo sortu duzula. Azken aldian, nomofobikakekin ikusi zintugun, agian mikroantzerkian hasieraetan edo, naiz eta beste hainbatekin ere egin zenuen, orain Amaia, konta iguzu pixka bat, nola Amaia Lizarralde konpainiaren kontu hau, nolatan edo agian zure lanak sortzeko aukera ematen dizulako, eta gero sartuko gara pixka bat gehiago Amaia lanean. Ikusten, nomofobikakien egia da 2016an iristen ez Donostira, estatu batuetatik, eta Olatz Beobiderekin eta Belen Cruzekin topo egiten dut, eta, orain arte izan dira nire lankiderik onenak, eta jarraitzen dute izaten, aldamenean ditu dalako, ez? Azkenean nik uste asko maite dugu elkar edo onduan ditu degun jendea, ez? Eta egia da, sortzen degula nomofobikak, olako gaia horri buruz zijoalako, eta sortzen dugu, bai, webseria eta politiko antzerkirako obra, gero motza egiten dugu, gero harina, gero biguina, gero, ez dakit, egiten dugu, buelta eman produktu horri, buelta eman, ez? Baina gero jani pixka bat farandulan sartzen naiz, Oskar Terolen koizlearen laguntzaile bezala, eta, ikusten dut azkenean ere burua, hori zuzendariaren laguntzaile bezala, koizlearen laguntzaile bezala, gesteran bezala, ez pintx, jarret dezkezu, pintx, koizlearen bezala, laguntzaile bezala. Eta, hortik ateratzerakoan, klaro, ikusten dut dana egiteko kapaza naizela, eta orduan hasten naiz nire kortoak eta nire mikroantzerkiak bultzatzen, eta orduan zaten dut zeinen izenarekin nomofobika, eta hasieran hasten naiz nomofobika
izenarekin jarraitzen dut, baina gero esaten dut, eske ni naiz, sortzailea eta ekoizlea, eta, bueno, eta orduan, bueno, pues Amaia Lizarralde konpainia jartzen dut, eta pues azkenian da saltza egiten duena. Bai, hola da, besterik ez. Eta Amaia, lana sortu zenuten, pabellon zein aurkeztu zenuten apirila inguru hortan izan zan astebururo obra ezberdinak hemen Iñaki Zizekin hitz egin genuen, egun batean telefonoz, beraiek gaizki egin zuten, eta zuek aurkeztu zenuten Amaia, eta saria irabazi zenuten. Eta Iñaki Zizek ere. Bai, Iñaki ere bai, ikuslean. Bai, alako batean, hori urtarrilan geratzen naiz olatzekin, eta juten gerazin, pelikula bat ikustera, eta azten gera izketan, eta beti bezala bata besteari animatzen, eta esaten dugu, zerbait elkarrekin egin behar dugu, eta esaten diot, venga, hasi deialdiak bidaltzen, eta bidaltzen dit deialdi bat, eta bigarrena da, hori pabellon seikua. Eta pabellon seikua egiteko beti gogoz, ez? Eta alako batean ikusten den nire jende, eta esaten dut, egiteko aukera izaten dut lehenengo urtea aurten da, egin behar dugu zerbait. Eta azten naizi antzerkiarinak irakurtzen, eta, ez ziren ere gustokoak, ni momentu horretan pasatzen ari nintzen momentuagatik, ez? Eta orduan esaten diot olatzi, bakizu zer, jarriko naiz idazten, eta olatzu, primeran. Eta, baina oso gaizki, eta gaizki, oso txartu egiten badet, olatz, zuk ez dezu gaizki egingo, egingo deu, baina nola egingo deu, eta egingo dugu. Eta esaten dit baiezkoa, ezer irakurri gabe. Eta hasten naiz idazten, eta kasualitatez, kazezetan nire aizparena egiten duna dramaturgoa da, idazlea da. Sandra Martxena Rejas, eta berak deitzen, eta Amaia zemuz, ez dakiz zer, hemen nago, nire saguzuloan, idazten, eta berak esaten, venga, idazten naizea, nik laguntzen dizut, baina, baietz, venga, hasi idazten, hasi bidaltzen. Eta orduan, hasten gera bata bestearekin, eta hasten gera, online dana egiten dugu, eta astean behin egiten dugu meet bat, eta bi astetan idazten dugu pieza hori, eta orduan hori olatzi bidali nion, eta olatzek esan zian, ikaragarri gustatzen zait, bidaltzen dugu pabellon seikoei, eta hautatutak izan ginen, eta orduan behin hautatuta izan da, hasi hartzea lanean, montatzen, zuzendaria bilatzen, eta egokitzen pixka bat idatzi nuna, bihotzez eta momentu txar horretan idatzita zegoenez, tristura handia zegoen. Eta orduan, elkartzen gara lehenengo eguna Kike Dia derra da, Olatz Beobide eta Hirurok nire etxean, eta Kike hasten da, aukendu. Eta Olatze begiratzen zian horrela, ze Amaia, eta ni, kentzeko, kendu, ni beti zain naiz olakoa, kendu. Ez zidan penarik ematen, konfiantza handia zen neunkan, berarengan nik egindako tekstoan baino, orduatzako, kendu, eta azkenian Hiruron artean, kendu genituen gauza pila bat, orden aldatu genuen, eta nik ustet umore pila bat sartu genuen. Bai, nik asteburuan ikusteko aukera izan nuen, eta esango nuke hasieran esan duzu, akaso tristura horretan sartzen zela, eta egia da oraingoak komedia puntu horretatik asko duela, eta arina egiten dela, naiz eta gaiak badituen gauza asko, ukitze zaituztenak, eta baina hori esango nuke baduela. Nik uste dut emozio karrera badala, emozio pila badaude, velozidadea vertiginosoa, velozidadea kristona, eta nik uste dut parre egitetik negarri egitea pasatzen dela. Bai, aldaketa asko ditu, pertsonai asko egiten ditu Olatzek berak ere, horrek ere bizitasun hori ematen dio. Olatzek 6 pertsonaje ezberdinak egiten ditu. 20 minututan. 20 minututan. Bai, hori ere bada erronka. Bai. Lorerik badago espaldikorik, lorerik badago zakaro, lorerik badago
gaizki bildu gabeko zute ikasi eus ez dakiten. Eta orain zein izango da Amaiak lan honek eramango duen bidea, gero beste Amaiari galdetuko diot? Proiektuaren. Antzezlanak nik uste dut luzatu egingo detela. Bai, hortxe gabe. Nahi genuen bigarren parte bat eman, baina nik uste dut hori zailagoa izango dela daukagunari luzea, daukaguna nik uste dut luzatu egingo degula. Edo luzatu egingo dut, oraindik ez dakigu nola. Bai, baina bai, nik uste dut idazten jarriko naizela, eta bigarren aukera bat emango diogola Amaia antzezlanari. Gustura sentitu zara orduan idazten? Oso, oso. Pentsatzen nuen, baino hobeto, bai. Oso gustora iruditzen zait, dela momento pribatu bat, denok probatu behar genuen une hori. Bai, oso interesgarria. Eta beste Amaia, hau da, zu zeu, zertan zabiltza momentu honetan? Ez dakit el internadon berriz ere zabiltzan edo nola dijoan hori? Ez, el internadon ja bukatu da, eta orain telebisorako beste proiektu batian. Nago, momentuz, baina bakizu oraindik. Bai, ezin dugu gauza handirik esan. Hori da. Bueno, iritsiko da. Iritsiko da. Aipatu ditugu gauza mordoa, baina beste hainbat ere egiten dituzu, ez? Lehen aipatu dut eta oso politia irutu zait irakurri nuenean, irutu zitzan oso ederra, ipuin kointalari ikastaroak edo mantzen dituela bere garaian, eta ze interesgarria uste dut iruditu zitzaizun eta berazgarria eta garrantzitsua aurrekin hori lantzea, antzerkia, sormena, pixkat horri buruz zerbait esan diezagukezu? Bai, beira, ama bihurtzen aizenean, orduan, klaro, lana eta telebistatik botatzen edo, bueno, ez daukazu lan egiteko aukerarik, ez? Eta orduan ja, pentsatzen nuen, zer egin dezaket nik dakidanarekin, ez? Eta orduan neukan, Junek 4 urte zituen, Ane jaio berria, eta orduan esaten nuen ipuinak kontatu, ez? Eta orduan juten naiz Rosario Ruiz Royer, garai horretan abadian ibilitako zuzendari hori montatu zuen El Rastron, Madrilgo rastrilloan montatu zuen beste antzerkia egiteko beste leku bat, ez naiz goratzen orain izenaz. Eta bera beti oso exigentia da, ez? Eta orduan juten naiz, eta esaten du, beira, ezke joa ma esan naiz, eta loko batean lanik ez daukat, eta orduan ipuin kontaketan ibil naitek, eta esaten dit, bai, zuk saltzen badidazu ipuinak kontalarien tailer bat, nik erosten dizut. Eta nik, no, como la tailerra, ze mota da. Ez dakit. Zu pentsatu. Eta juten naiz etxea, eta esaten zein dezaket, eta ez dakizu ez, oso polita egiten nuen, Oso polita, bai, eta urte asko pasan ituen hori egiten, pues egiten nun, ipuin bat kontatzen nien umei, kontatu bezain proto, kontatzen nien, ipuina, eta, pues, nik antzetzen dituen personaje guztiak, Otxoa, Txerriak, ez daki zer, edo panpinak erabiltzen dituen, edo nik antzetzen dituen personajiak. Orduan, bukatu bezain pronto, errepartua egiten nun. Eta orduan ezaten nun, talde hau, izango zarete hauek, eta zuek hauek, eta zuek hauek. Eta orduan egiten genuen beroketa, egiten genuen antzerki jokuak. Antzerki jokuak egin ondoren, errepartua eginda, ja egiten genuen personaje bakoitzaren joku bat espezifikoa, ateratzeko, jo que se, Otxoaren abotsa, edo Txerritxoek nola ibiltzen dira, eta ez dakiz zer. Eta orduan, bukaeran, bakoitzak ja batzekien bere personajearen esaldiak, eta antzestu egiten zuten.
Eta ez dakit nola egiten nun, porque egiten nun batzutan 2 ordutan edo ordu terdi batian. Bai, Eta antzesten zuten gurasoen aurrean, porque hor zegoen koska, Oi. gurasoa jutia eta beraiek erakustea. Eta orduan, hasi nintzen tailer horrekin eta arrakasta handia izan zuen, eta orduan garai batean egon nintzen 3 lekuetan egiten. Eta nire auzoan Malasainan ere alokatzen nuen, larun bat goizean, alokatzen nuen lokal bat oso, gainera zan antzoki txiki bat, grada eta guztiz, bazituen. Eta orduan, klaro, gurasoentzat zan gozada bat, zeutzen zituzten horrumeak, gainera, ez nuen limitere jartzen, esaten nuen 3 urtetatik 12 urtitara, usten zituzten umeak, eta orduan pasatzen genuen, hori 2 ordu, beraiek erosketak egitera juten ziren, eta bueltan, antzezten genien normalian, obra bat. Begira. Bai, astero obra bat. Wow. Eta gero notak eta blogean jartzen dituen, pues hau ikasi dugu, edo, eta gainera, nire programazioa eramaten nuen. Bai, baina, bueno, momentu horretan oso gustora egiten nuen, eta Estatu Batuetara iritsi nintzenean ere berdin, jarraitu nuen proiektu horrekin, eta erakasten nien erdera, musika eta antzerkia bitartez, bidez. Bai. Eta, holaxe, eta honea bizitzea bueltatu nintzenean, egiten nun kontrakua, egiten nun antzerkiaren bidez, ingelesa erakasten nuen. Eta orain berriz ere olako zerbait egiteko gogoa sartuko litzaizuke edo? Bai, orain bueltatuko nintzakela, erakuskoen zara, eta zerbait egingo dut, baina ez dakit, orain gertatzen zait adinarekin, beti nago nire alaben adinen alde, esan nahi dut, orain hasiko nintzake, igual 12 urtetik, gorakoenkin, ez dakit, bai. Eta zer egingo zenuke adin horietakoekin? Segia da akaso, antzerkia eta horrelakoak askotan txikiagoek, ez dakit, esango nuke adibidez gure antzerki eskolan, txikiagoen artean askoz ere zabalduago dagoela, nerabeen artean, baino gero iristen dela momentu bat, agian 5 urtez antzerki egiten ari den ikasleei, gertatzen zaila, 13, 14, 15, hori pixkanaka uzten joaten dira, beti esaten dute gauza asko ditut, asko ikasi behar dut, eta orduan antzerkia ez da lehentasuna izaten askotan. Eska nik beraiekin egingo nuke ikusentzunezkoetan sartuko nituzke, eta hori da orain daukadan ideia, nik erakatsiko nieke kamara baten aurrean antzestea, ze azkenean beraiek basatzen dute denbora osoan mobilarekin, YouTubeen gauzak grabatzen, orduan orain ikustet jakin eta ikasi behar dutela kamaren aurrean ondo egoten, ez? Bai, eta antzesten. I will sing and my rap shall begin. Gustora jarraituko genuke Amaia Lizarralderekin, baina arratsaldeko 6ak ere hortxe bueltan ditugu eta agur esatea ere badagokigu, baina honek utziko du espazio bat etorkizunean bigarren kafe bat ardezagun eta jarrai ezagun ordurako zindagizut esnea izango dugula. Hori esan behar dizun, kafe esnea. Izango dugu. Agurtzeko kantu bat, hain zuzen ere gaurko egunez, jaiozelako June Carter Cash, ez dakit zenbaterainoko ezaguna den country, eta Nashville soinuaren erakusle den emakume hau, abeslaria, konposatzailea, aktorea, filantropoa, komedia giroan aritutakoa, gitarra, banjoa, arpa, denetari jotzen zuen. Askorentzat ezaguna Johnny Cashen senarra izan zelako. Johnny Cashek besterik ez zuela esan ilaurretik, bere penarik handiena zela bere emaztearen ibilbideak countryan ez zuela nahikoa entzute izan, eta kantu ederrak utzi zituen, naiz eta disko asko ere grabatu ez zituen June Carterrek. Hau horietako bat, Wildwood Flower, bere azken diskokoa, 2003an hiltzen eta hilabete gutxi lehenago utzi zuen diskoa grabatuta. Bere familiak, Johnny Cash berak eta bestelako askok lagunduta. Pentsa nola diren gauzak, Johnny Cash bere emazteak zaindu zuen urte askotan, gaixotasun neurodegeneratibo gogor bat pairatu zuen, eta hil aurretik June Carterrek zantzion oraindik jarraitu grabatzen, jarraitu lan egiten. 60 kantu grabatu zituen Johnny Cashek, emaztea hil eta 4 hilabetetara, bera hiltzen arte. Eta hortxe 2003an itzali zen nolabait, Carter Cashen countryaren mundutxo hau.
Gaurko egunez, jaiozelako 1929an, Virginian, baliatu du aitzakia. Keep on the Sunny Side eta Wildwood Flower, bikantu hauek, jarraian entzuteko. Honekin agurtuko dugu, gorko bigarren kafea. Oiana Maritoren agenbe ez du datorren denboraldira arte, datorren ostegunean jai duzula. Bai, jai izango duzepena, azken eguna izango delako, baina beno. Eta iraiaren 21 aste horretan, ikusiko dugu, ze zinemaldiarekin bueltakana astuta ibiliko zara. Hori da, gu kursalean izango gara, Zurrela etorbideko naizen gunean, eta bertatik abiatuko dugu bigarren kafea, beraz, bueltaskaren bat egingo duzu modu batera da bestera. Amaia Lizarralde, mila esker eta nahi duzun arte. Bai, mila esker zuei. Eta Goiuri ez izan diazu, bihar arte. Bihar arte. Eta zuri entzule, biharko itzordua arratsaleko 4etan hementsi izango gara, Naiz Irratian asteo amaitu, eta azken txampatxorretan murgiltzeko, onarte, gaurko 226. bigarren kafea. Naiz Irratian jarraitu, oraintxe Ariako lankidek hartuko dute lekukoa. Keep calm and bigarren kafea.